Gamelu. Ikusentzuleok, ongi etorri. Hemen Gamelu programa berri bat iteko prest, eta gurekin da nola ez, Ilargi, kaixo Ilargi? Kaixo eta xio, zumuz. Ondo, zure bai? Bai, oso ondo gaina gaur pixkat urduri, pixkat nervioso, ze gonbidatu berezi bat dakarkigu programan. Bai, doble mauler handia, ongi etorri doble mauler. Baina nola, iritsi naiz ni ona. Ni hemen esnatu naiz. No, tira, eskerrik asko ongi etorriagatik. Baitu zaitu, oida egila. Hemen jaio zeinan eta azintzea. Bueno, doble mauler aurkeztu behar dugu. Bideo jokalari famatua, askok ezautuko zuen askok, baina... Retro bideo jokalari famatu ez da? Nere etxean izauna, segurazki. Eta bueno, ezautze ez zaituzten antzat, nort zaitugu? Ba, doble mauler jokalari sutsu bada, bai egia esan, retro jokoetan oso aditua. Normalean Twitchen aurkituko nauzue, izen berarekin, edo YouTubeen izen berarekin. Baita peer-to-ben ere, ez da? Baita peer-to-ben ere, bai, ez dezagun peer-to-be eta mastodon ahaztu. Eta doble mauler gordina ere, Twitcheko zuzeneko gero YouTubeen. Osoik. Oso osoikan. Bai, lasai. Trampaik gabe. Moztua. Pantailan ikusten nahi dira, ikusentzulek zure kanal guzti. Bai. Eta, bueno, ongi etorri, bagen gogoa zurekin saio bat iteko. Bakigu jakinduri handia dukezula. Bereziki joko zarretan. Eta konsolatan baita. Eta, bueno, gaur hasteko joku mitiko bat aukeratu dugu. Perfect Dark. Bueno, Perfect Dark 2000 garen urten atea zan. Rare konpainiak entzun, Rare, idaztea. Eta Nintendo 64ko atea zan lehenengo pertsonako shooter bada. Eta, bueno, joku hontan, Joanna Dark izeneko jokalaria manejatze dugu. Carrington Institutua izeneko ikerketa zentruko agentea da. Eta konspirazio estralurtar bat geldiarazten saiatuko da Data Dine izeneko korporazioaren aurka. Bueno, joku honek kanpaina bat dauka jokalari bakarrantzako, maila edo pantalla ezberdinetan banatuta dona, eta multijokalari aukera ugari ere baitu. Expansion packan erabilera ditu, Nintendo 64an tramankulu bat, gero zuek esplikatuko egazu zer da. Ondo, informatu zera, eta xio? Bai. Barki. Nik enekien ez, ronen inguru. Eta, bueno, esan berra dago, GoldenEye 007 jokuan oinordeko espiritualtzat hartu izan dela Perfect Dark jokua. Eta GoldenEyen motor grafiko berdina, motor grafiko hori bersio hobetu bat intzuen joku hau osatzeko. Bueno, baina, zuek zate joku hontan adituak, eta esango jazue, ze joku mota dago? Nik horrei gehituko diot hasiera batean James Bond joku bat izan behartzuela, baina Electronic Artsek, EA garatzaileek, lizentzia erosi zuten, hiltzeko lizentzia, 007-en hiltzeko lizentzia erosi zuten, eta azkenean Rare lizentzia gelditu zen, bino, libre sentitu ziren beste joko ezberdin bat egiteko. Eta hola hautatu zuten, behaie pentsatu duten, edo garatzaile pentsatu duten, zela garaia ez, emakume akzio protagonista bat izateko, eta hemen dugu, Perfect Dark. Hola, sortu zen Joana, bea. Bai, Joanna Dark hitz jokoa da, Juana de Arco edo deritzogun pertsonaena, bino frantsesez, Jeanne d'Arc, Juana de Arco, Joanna Dark. Lehenengo besikeia? Lehenengo besikeia, bai. Bueno, zetik izan du joku honek alako ospea? Nik uste, azteko nigoatzen jolasten hasi nunen, alde batetikan ikustezan oso aurreratua, bere garaiko ja kontuatzen zeinan oso aurreratua zola, oso realista zan baita, bere garaian, jolastu zanen. Eta gero baita pixkat frenetikoa zan, odoltsua zan,
Ni goatzen naiz, alderatuta nitu Nintendo 64ko jokuken ikuste zala ja, zero desberdina eta oso aurreratua zan joku bat zala. Eta nik uste horrek ospea mantziola. Niretzat, rare izan da, garai hortan izan zen, Nintendok zeukan garatzaile onena. Gerora jakingo genuen bezala, ordu piloa sartzen zituzten bideo-jokoa garatzen, egunean 12-14 ordu edo irauten zuten, beraien lan ordua, eta horrela ateratzen dituzten olako jokuak, ez? Behai ziren Nintendo 64ari zuku gehiena ateratzeko gai ziren garatzaileak. Eta joku hau izan da, behaien indar guztia, pasio guztia jarri duten joko horietako bat, agian pasio gehiena jarri dutena, ez? Pixka bat sumatzen da, beraien abilezia guztia hemen sartu zutela, eta jokoa teknikoki eta dituen aukeren inguruan ez dauka, Nintendo 64an eta garai hartan ez dauka parekorik. Ez daka. Zoin dela gutxi esan behar da, entzulei eta ikuslei jarri deula, Nintendo 64an martxan jarri dugu, Perfect Darken jolasten ibilia, eta doble maulerreko dela ez asko pasazun, baina ni gutxinen bada 20 bat urte jolastenen utzunula, eta gaur egun jarrita berriz, kontuatu naiz, ze kolore ditun, ze detaile, ze iluminazio, gaiztok hiltzen dituzun momentuan, zeinen aurreratu ikustean, dan urteko jokua izan da. Ni flipa guindet, dela, banakan rekuerdua ona zala, baina gaurko begikin ikusita jokua, izugarria iruditzen hau, garai hartan nintzana. Bai, nik uste garaieko betaurrekoekin ikusi behar dela jokua. Egia da, jostagarritasun aldetik kontrola eta bar zarkitua dagoela, baina... Nintendo 64 komandoke ematen duneako emateu. Hor, atzak utzi ditugu, askotan. Baina... Gero, esan behar dago, genero horrek izugarrezko evoluzio izan dula, ez? Horretik gatu baita zarkituta, pixka jokamolde antzekon evoluzio handia ondalako, ez? Beste joku batzuk, Super Nintendoko jokuk eta hola, ez dira hainbeste zaharkitu, pixkatez generoare hortan gatu alako, edo? Bai, oraindik garai hontan, FPS-etan edo lehenengo pertsonako shooterrak evoluzionatzen ari ziren, irudimentsioetan. Niretzako GoldenEye aipatu beharra da lehenengo irudimentsio purotako edo irudimentsio aratzetako joko bat bezala, ez? Aurrekoak Wolfenstein eta guzti horiek ez dira benetan, Doom ez dira benetan irudimentsioetan, eta GoldenEye da lehenengotarikoa ganorazko zerbait egiten. Baina oraindik esploratzen ari dira, 2000 urtean gaude, eta Perfect Dark da GoldenEye bino esteroideetan nola baita esateko. Baina hala ere, jostagarritasuna nere iritziz zarkitua dago. Bai horre, sarreratxo nahi patu eta expansion packan erabilera egitebula joku honek, zer da hori, expansion pack hori? Expansion packa da, kontsolari RAM gehiago emateko tramankulutxoa edo gailutxoa, ez? Berak barruan badauka jumper pack izena duen beste tramankulo bat, hor bertan ez dago ezer. Expansion packa sartzen diozunean, barruko Nintendo 64aren 4 megako ramari beste 4 gehitzen dizkiozu, eta 8 mega rametan gelditzen da. Kasu hontan joku honi ematen diona da, aukera gehiago. RAM espansio hori gabe, 4 pertsonetako multijokalarien jolastu zaitezke, bino ezin dituzu beste aukera guztietara jolastu. Ezin duzu historioa jolastu, ezin duzu kontraoperatibo edo kooperatibo modua jolastu, gero hitz egingo dugu horietaz. Bino joko osoa disfrutatu nahi duenak expansio paka behar du nahi eta nahi ez. Bai, eske izugarrizko aukera pilak hartzitu, Esan lehik expansion packakin Nintendo 64 Pro moduko bat bihurtza zela, Olako zeo zer, ez nahi zoritzen garaian zenbat ordaindu behar izan genuen horregatik. Bai, aparte erosio hartan. Edo nire kasuan... Ez gutxi izango, Nintendo ezaututa. Ez dut uste. Nire kasuan nik Donkey Kong 64akin lortu nun
bazegun bundle horietako bat, nun expansion paka eta jokoa batera etortzen zian, eta gerora eduki nun Perfect Dark, bai. Ez daude joko asko, expansion paka benetan erabiltzen dutenik. Eta beharrezkoa ez dutenek, akaso zera bereizmena hunditzeko aukera ematen dizute, RAM horrekin, baina orokorrean iruditasaren galtzera. Bueno, nahi bali mazue, zuen esperientzia ezin izan zen joko. Txoine, segundotxo bat nik komentatu nahi dut, zure Tasek baita probatu du, hain dela gutxi, Perfect Dark eta Nintendo 64 komando alen aldiz bere eskutan eukidu. Hain dela gutxi, zatezunen, hain dela 20 minutu. Gutxi, igual. A ber, labur bilduz, inoiz Nintendo 64an jolastu ez duen baten ikuspuntua, gaur egun. Esku bat falta zaiola, ez? Ni izugarrizko Sony erra naiz, eta ez nuen euki, bueno, euki non Mega Drive euki non, gero PlayStation bata, bia, eta hori, hain dela gutxi, bueno, Game Boy eukin non, Nintendoko Game Boy eukin non. Baina niretzako joko garrotzak dira, eta Nintendo 64 ez dakit, baina probatu egin nun, Arrituta gatu naiz, erabat isila dalako konsola, ez dauke ventiladoreik, ez dauke CD lektoreik, ez, kartutxokin da, eta ze isiltasun, hori gustau zait. Gio, mandoa nola heldure horre problemak. Mandoa era xelebrea da. Eta bueno, impresioa, zaila bere garaien jokatu ez duen batentzat, gaur egungo begitatik ikustea, baina ikustea jokua erra dela. Eta sarrera nola duken menua ja joku barrun bezala zaude, eta hori, musika eta hori, pixka kargante eritu zait. Aztora garria da pixka bai. Baina ikustea ambientazioak eta badukela bere grazipuntxua, eta karo, 2000 garren urten kokatza alin bazea, honek flipanta izan bertzen, momentun grafikoki da dana. Ez dakit, beste jokori zegoen maila ontara Nintendo 64an behintzat, esango nuke teknikoki hau dela joko gorena, nola baita esateko, teknikoki behintzat. Eta bueno, nolako izan zen zuen esperientzia joko honekin? Nik, hola, motx esangot, zuri doble maule erritza baino lehen. Nik batzen naiz asko galdu nitzala, oso labirintiko iritu zitzaidan, gero shooterretan beti oso txarra izan du naiz eta garaioetan oendik gehiago. Eta kosta zitzaidan, zonalde batzutan oso galduta ibili nintzen, beldurra pasatu nun baita, alienan zonalden baita. Gero gaizto asko zeuden toki batzutan eta kosta intzitzaidan, gaizki pasatu nun. Pentsatzete bai, garai hartarako ere bai jokagarritasuna etzan oain daukan fluideza eta harintasuna ez du orduan. Pentsatu nahi dut baita horreke, ez dut danan ere traketxkeria dala esango, pixkat kosta zitzaidala, baino pila gustatu zitzaidan nire joku gogoko netarikoa da gaur egun Nintendo 64, ezin ditu asko eduki, baino ni sentsazio horiek ditut. Zailtasuna, beldurra pixka bat, gero musika frenetikoa du, eta momentu asko oso frenetiko dira, orduan baita beti urduri bezala jolasten, ate bat irekit, ama gaizto bat beste alde neongoa, nik uste inteligentzia artifizialaren jokua bere garaiko nahiko ondo funtzionatzeula, eta ni asko gustatu zitzaidan, baina bai, beldurra pasatu nu. Nik bere garaian ez nuen eduki, 2000 garren urtean ez nuen eduki, baina lagun batzuk utzi egin zidaten, garai hartan jokoak aste baterako edo 2 astetarako trukatu egiten genitun, eta horrela jokatu nun nik lehenengo aldiz. Ez dakit noraino iritsi nintzen, eri asko gustatu ditzaidan, minoetzidan denbora eman jokua pasatzeko. Dena den, nire lagun hauen gana askotan juten nintzen, eta multijokalarian ordu pilo bat sartu genitun. Asko jolasten genuen facility, norbait oroituko da, Golden Aien badagun mapa bat facility izena duna, eta ez dakit zergatik, mapa hori porteatuta dago Perfect Darkera, da gure ez dakit gustokoena zen, baina Felicity izena du, besikei bezala, Felicity izena du Perfect Darken mapa bera izanik. Eta hortara asko aritzen ginen, multijokalarian gora eta bera. Gerora nik erosi egin nun, ez dakitze urtean, ja da agian 10 urte beranduago, 2010ean edo pixka eta aurrerago,
eta azken pantailaraino iritsi nintzen, baina beldurra ematen zidan. Beldurra ematen zidan, esan duzunagatik ilargi, alien zantarrak zure atzetik daude azkeneko pantailan, ikusezinak dira, atzetik agertzen dira, kriston tentsioa, une batzuk musika baita ere. Badira une batzuk nun argia jun egiten den, eta gainera ikusezina direla horri gehitzen zaio, eta ezakit, oso gaizki pasatzen nun. Eta ez nekin amaiera azkeneko bosa, ez nekin nola garaitu. Nire 3. saiakera zuzeneko batean izan zen, eta bosa garaitu nun ikusle mexikarra bat sartu zelako, eta esan zidalako nik bosaren aurka nintzen, nola iaia munizio gabe, ez dakit nora tiroka, eta esan zidalako zer egin behartzen amaieran, eta horrela pasatu nun jokoa. Edo hori izan da pixkat nire hasierako esperientzia, 3 zatitan banatuta. Oso ikintzen Twitchen jokoa edo? Osorikin nun zati errexena. Jokoak 3 zailtasun ezberdin dauzka, eta lehenengo zailtasuna edo erraxena hori da bete nuena. Gerora nere kabuz beste zailtasun guztietara jokatu nun. Saiatu nintzen Twitchen, baina nintzen gai hitz egin eta jokoa zailtasun gorenean pasatzeko. Komplikatu egia zen, oso errax hiltzen zaituzte, eta nire kontzentrazio guztia behar izan nun hori pasatzeko. Izan ere, horren ondoren badaude misioak denbora jakin batean pasatzen baldin badituzu, cheat edo trampa kodeak desblokeatzen dituzu, eta hori egiteko speedrun moduko trukoak egin behar dira, ze bestela ez dago denborarik horiek osatzeko. Eta guzti horiek ere osatu nituen, bino zuzenekotatik kanpo ze kontzentrazioak ez diten baten bestela. Hombre, denbora gaina zinezkoa da. Ja txate irakurri eta erantzuten dezuneko galdu dezu denbora. Bai, niretzako speedrun esperientzia bat izan zen guztiz. Taktika ezberdinak erabiliz, apuntatu gabe etxaiak akatuz, korrikari zaren bitartean, orduan azkenean memoria muskular asko garatu behar da, pantaila batzuk zailenak denbora urri horietan pasatzeko. Esperientzia bezala, speedrun esperientzia bezala, asko gustatu zitzaidan. Neri ez zait gustatzen pantailak gehiegitan errepikatzea edo jokoak behin da berriro jolastea ez dut atsegin. Bino kasu hontan baiz, gutxi gora bera egun bakar bat behar nuen, igual sesio luzetan edo ordu bat edo 2 orduko sesiotan, pantaila edo cheat bat desblokeatzeko, truko bat desblokeatzeko. Zen gehiegi izan. Gerki, bueno, lehen programa grabatzen hasi horretik gauza pila komentu dizkiguzu jokuei buruz. Komentatu eta erakutsi, jarrita zeon, eta beida, hau bola iten baldin baizu. Gauza pila bat deskubritu ditu nik gaur, jokoa eukita eskutar den 25 urte, ez nekinak bazitu nare. Multijokalari aukera guzti. Nei beixina, nei beixina, denetan beixina izan du da, 2 mandokin jolastu altzenula, partida bat, zuone 2 mandok erabilita, 2 joystickak mando koitzana erabilita, gaur egungo DualSense bat bezala. Ez nekin, izugarri jerutu naho. GoldenEye ere badauka, eta 2 mando baldin badituzu, bakar bat bezala erabili dezakezu, batarekin Joana mugituz, eta bestearekin Joanaren burua mugituz. Eta hola errexago da apuntatzeko. Eta oraintxe bertan nahi zoro ditzen, bino esango nuke 2 arma baldin badituzu, zeta... Claro, 2 gatillo daude. Hori da, bakoitzak arma baten zera egiten du. Oso kurioso hori. Kristona, eski enekinik bazunike. Kristona egiten hau. Gehiago gauza komentatu duzu. 7.000 gauza daude. Hasita jostatzeko modutatik kenduta historia, hasieran, eta zioken ben esan du, zu jokua arrankatzen duzunean, jokua hasten denean, start edo pausa sakatu dezakezu, eta jolasten zaude. Menua aurreko menua kendu egin dezakezu, eta
Ofizinetan zaude, Ofizinetan zaude, Carrington Institute ofizinetan zaude, eta horrek tutorial bezala egiten du. Zu ofizina guztitatik zehar juntzaitezke, eta bertan gauza desente dozte egiteko. Sekretu desente dozte, ate sekretuak aurkitzeko, Bai. badago baita ere nola baiteko Star Warseko speeder roietako bat, ez? Momentu batean erabili daitekena, eta hor baduzu praktikatzeko kontrola nola mugitzen diren, baduzu tiro galeria bat, armak lortzutako arma guztiak probatzeko, gainera 3 zailtasun ezberdin daude, dianak agertzen dira, eta segunta ze arma, dianak era ezberdin batean mugitzen dira, badaude desafioa baita ere, tutorial normal bat bai dago baita ere, zakit, gauza desente menuan bertan. Bai, gaina desafioak eta daude, tutorialak, desafioak, eta gaina desafio berriak lortzituzu, aurrekoak garaitzen zoazen einean, Hori da. Hor zabaltzen zaizu ofizinatik atera gabe, joku hasi gabe, kriston mundua zabaltzen zaizu. Orduak egon zaitezke hor. Bai, nik orduak pasan ditun, bai. Bai. Gero ere, historia, noski. Historia nik asko atsegin dut, zientzia fikzioko historia bada, misterio desente dauka, eta historiak aurrera eginala erakusten dizu gauzak ez direla diruditena, ez? Gero alienak hor sartzen dira, eta historiak, aldaera ezberdinak dauzka. Amaieran beste 3 misio ezberdin desblokeatu daitezke baita ere, beste pertsonai ezberdinekin, alienen ikuspuntutikan, gauza asko daude hor. Kooperatibo pixkat ere jolastu dugu. Bai. Kooperatiboa 2 pertsonen artean jolastu daiteke, historia osoa 2 pertsonen artean, zailtasun guztietan, bakarrik jokatzen egongo bagina bezala. Alderdi txar bakarra, iruditasa nahikoa geisten dela. Pantaia bizatitan banatzen den momentutegia, bisibilitatea desente galtzezu, kalidadea galtzezu. Joko oso potentea izan da, hainbeste grafiko eta kargatzen ditu, hainbeste efekto fisika kargatzen ditu, 2 aldiz kargatu beharrak ere kalte egiten dio. Baina, garai hortan ez zitzegun gehiagia jola. Gero gustatu zaiten modua, ezagutzen ez nuna ez da, non ibili nintzen ni, da... Kontraoperatiboa. Bai, izugarri eritu nau. Jolastezula partida normalazuk, eta beste zure laguna, hor daola, infiltratuta gaizto bat izango baldin bazan bezala, eta zure bila dijoala. Hori da, bizitza gutxiagorekin, erraisagoa zara hiltzen, azkenean beste etxaietako bat zera. Baina, behin da berriz azaldu zaitezke, Behin da berriz, hori da. Gaiztoak amaitu arte. Baita. Hor limite bat dago, binotira, bai. Izan ere, beste jokalaria, Joana, eskapo egiten badu eta oso urruti juten baldin bada, baduzu zure arman artean, suizidio, zure buruaz beste egiteko pildora bat. Benetako espia bezala. Hori da. Hil egiten zera, eta beste ez, pixkat, Smith agentea bezala Matrixen, bihurtzen zera beste etxai bat, hurbilen dagoena, eta Joanaren atzetik aritzeko berriro. Izugarri iruditzen hau garaietan aukera hau egotea. Gutxira ikusi da shooter baten, shooter normal baten, historian parte, izatea zuk hoi inal izatea. Gauza bada, jokoak ekartzea beste modalitate batzuk, eta hor aurkaria izan alizatea, baina historian parte izatea, bat jokalaria historia normalan aurra dijoana, eta zu izatea gaiztoak, kristona iruditzen hau, eta garai hartako gehiago. Bai, ez da, nik ez dut beste jokoren batean ikusi. Egongo da, jokoren bat modak badaude, mod ezberdinak ordenagailutako jokotarako, baina jokoa berez olako moduri dakarrenik ez dut ikusi. Gero ere gehiago komentatzearren, multijokalarian botak sartu daitezke. Eta pertsonalidadekin gaina. Hala da. Zailtasunaz gain, zailtasun ezberdinez gain, izaera edo pertsonalidade ezberdinak jarri daitezke. Da pila badaude gaina. Asko. Muntatzen dezu hor zure partida, txoa momento baten. Bai, aldatu dezakezu dena. Aldatu ditzazkezu armak zenbat min jasotzen duzun,
Neri asko gustatzen ditzen jolastea, badago ikusezin egiten zaituen dispositibo bat, denbora bat duzu, ikusezin zaren bitartean, eta badago tranquilizante dolako zerbait izena duen arma bat, berez bi modalitate dauka. Tranquilizante horrek pistola bat bezala, dardoak botatzen ditu, eta bestea etxaiari ematen badiozu, edo zure lagunekin jolasten nahi bazera, mareatu egiten da, eta mareatu bezala ikusten da pantailan, bino bigarrena injekzion letal izena du. Eta ondoan baldin zaude, tiro bakar batez akatu egiten zaitu. Orduan, imaginatu pantaila batean mundu guztia ikusezina izatea, eta injekzio letal batekin. Injekzio edo hilgarri batekin. Niretzako partidak oso pertsonalizatuak egin zitezkeen, eta divertigarria zen edo nola. Bai. Eta gero, gorde egiten zitula datuak, hori bai erakutsi diguzu. Garaiko, kriston azala inbeste, multijugadoreko partidak, nahi baldin bazenun sortzen zenun zure izena jartzen zenion, profila bai, eta hor juktezan gehitzen, profil hortan, gerora egiten zenitun partidan, datu izugarri pila, zenbat kilometro, ez bakarra zenbat eriotz eta olako gauzak, ez? Normalagoak diala gaur egun, eta zenbat teko distantzia rekorritu zenun partida guztiekin, osa... Zenbat denbora jolastu zeran, dominak ere ematen dizkizu, partida amaieran tituluak edo irabazi ditzazkezu, ez? Honorable, el más honorable, horako zerbait edo... Gaur egun, hor, Call of Duty, Battlefield bezalakotan ikustea arrankina nola hobetzezun da, baina gara joita nik gutxi ezagutu ditute... Neri ere oso zoroa iruditu zitzaian hori ikusi nuenean. Nere lagunen, leheno kontatu denez, nere lagunen etxean, nik nere profila neukan, eta nik bakarri jolasten nuen horrekin. Orduan nire profila kargatzen nuen, beraien etxera juten nintzenean, eta haie, beraien lagunen profil ezberdina zituzten, okerrez baldin banago, kartutxan bertan lau sartu daitezke, bino gero memory pack horietan, memoria txarteletan beste hainbeste. Izugarria da garaiko, zu jutea zure lagunen etxea eta zure profila erabiltzea, bertan dituzun datuak gehitzen juteko eta erabiltzeko, izugarria iruditzen hau. Nik nire memory packa erabili banu, eraman ezaken nire lagunen etxera, nire partida kargatu, eta hori, elikatzen jun. Bai, kristona. Ze detalle ez dauka joko honek. Izugarria. Gaina nik gaur deskubritu ditut, izugarria iruditu zian da, milaka detaile gehiago erakutsi dizkit gaur doble maulerrek. Armak ere, aipagarria, arma guztiek sekundaria daukate ez, bigarren aukera bat, edo leheno injekzion letal edo hori aipatu dut, bino beste arma batzuk ere oso interesgarria dira, sniper armak edo frankotiratzaileak beti dauka, ez? Bere bisioa edo. Bino beste batzuk agian gai dira munizio pixka batengatik, zera etxaiak pantailan aurkitzeko edo etxaiak jarraitzeko, badago beste PC weapon edo lako zerbait izena duna, ez? Berez portatil bat bezalakoa da, eta bere erabilera normala ametralladora bada, bino bere bigarren erabilera edozein paretetan utzi dezakezu, eta aurkitzen dituen guztiak bera bakarrik tirokatzen ditu. Orduan, pantaila batzutan erabili dezakezu, baldin badakizu hor etxaiak agertuko direla, aldez aurretik utzi, eta agertzen direnean bera bakarrik tirokatzen die. Hori adibidez. Beste gauza bat aipatu ez duena, kooperatiboan lagunik ez baldin baduzu, botak ere badituzu. Eta bot ezberdinak desblokatu ditzazkezu, bakoitza bere arma eta pertsonaia desberdinekin, jokoa kooperatiboki pasatzeko. Jolastu alizateko. Bai. Kristona da. Aukera pilua. Galetzen zenigun lehen zergatikan izan duzan hain joku gora ipatua, mentxuzu adibide pilarra. Arrazoi pare bat eman dizkizugu. Bai. Besikei asko atera dira, baina bat nahiko garrantzitsua aipatzaldea, doble mauler zure ezizena joku ontati dator. Joku ontati dator, bai. Nere jokoko arma gustokoenaren izena da, Mauler, berez eskedar arrazako alienen arma bat da. Eta atsegin dudana da, nola baiteko
dragoi buru baten forma dauka, gutxi gora bera imaginazio dezente behar da irudiben desente behar da ikusteko, bino bai, dragoi moduko edo monstro moduko bada, eta bere bigarren erabilera kargatu egin dezakezu, munizio asko gastatu dezakezu, 7 bala gastatu ditzazkezula, tiro bakar batean botatzeko. Pistola gori jartzen da, eta oso kolore naranja gorri oso polita dauka, eta ia edo nor tiro bat ezakatu dezakezu, ez dakit. Arma oso divertigarria iruditzen zitzaidan, pixka bat itxoin behar duzu, soinu polita dauka baita ere, dola kargatzen denean egiten duna, eta ez dakit, asko gustatzen zitzaidan. Doble nondi dator? Arma bakarra beharrean, bi baldin badituzu, askoz ere divertigarria bada, batez ere bi eskuak zuk baldin badituzu beteta. Eta nahiko zaila da, ustut pantaila bakarra dagola, jokoan nun doble mauler eduki dezakezun, bi armak lortu ditzazkezun, bino, bueno, multijokalarian askoz ere erraxagoa da, hortaz gozatzea. Erra. Arma izena dauke, kriminal honek. Arma bikoitzaren izena. Bikoitza baina, eta nola nahikoa. Bale, baukezu beste besik egin bat aipatzeko? Baten bat edo bi, doble maulerrek ditu pila bat, bai, bota. Asko atsegin duen zerbait, misio batzuk pasatzeko aukera bat baino gehiago dago, eta seguntan non edo nola amaitzen dituzun, orduan urrengo pantailan toki ezberdin batetan hasten zera. Ez daude asko hori gauzatzen dutenak, baina 3-4 bat pantaila daude hori egin daitekena. Beste zer, akaso politagoa, klasikoagoa, pelaik pantailan Miyamoto agertzen da. Lehenengo pantailan agertzen den soldadua edo bueltaka, guardia eginez, Shigeru Miyamoto, Mario, Link, Samusen sortzailea, horra agertu egiten da, bino ezin dakatu, alde egiten baitu, gure bistatik, baina jainko bada, bai. Edo koldarra, depende nola baitzen den. Nahiko tranquil iruditzen zaigu, mugitzen dela, bai. Desagertitea, baina... Nik komentatuko ez, beste bexikeia da gazta batzuk omen daudela, pantaila guzitan dago gazta bat, ezta? Baina, nik honekin flipau indet pixkat, danak ezin dira topau. Danak ezin dira ikusi normal jolastuta. Hori da. Baina pantaila bertan hor daude. Batzuk ikusteko tramparen bat egin behar duzu, Game Shark edo koderen bat sartu, edo jokoa nolabait hautsi. Ze ezin da bestela ezin dire topatu. Hori berezia iruditu zait, karo hor daude, baino jokalari arrunt batek ezin ditu danak ikusi topau, ez dakit nola esan. Ez, eta ez dute baliorik besterik topatu eta kuriositatea bezala. Esatea ara, non da hemen pantaila ontakoa, hemen dago. Guztiz beresikei bezala, besterik gabe. Ez dago aukerarik lortzeko, ez dago aukerarik tiroka egiten badiozu, ez diozu ezer eragiten, ez dago... Esango nuke gehiago dala pixka bat, garatzaileek hor dagon zerbait dala, dakitela hor dagon zerbait dala. Jokalariak topatzea baino gehiago, esate izut, ez badakazu jokalari arruntu bat baldin bazea, ez dituzu inoiz topatuko. Bai, kasu gehiago badaude. Bai. Adibidez, hasierako zinematikan, pantaila nola baiteko hiri futurista bat ikusten dugu, eta bertan neoizko pankarta ezberdina daude, egan ari gera, eta pantailatik kanpo, non baiten, badago neoizko pantaila bat, nun garatzaile baten aurpegia agertzen den. Baina ez dago erarik hori ikusteko jokoan. Zuko lasantzade normal, eta nahiz da, azteko zinematika da. Ezin duzu ezer egin, ezin duzu mugitu, ezin duzu ezer egin. Osa, joanak lur hartzen duen arte, zuko hor ez dakazu manejoik, ez kamera behar ezin duzu mugitu, orduan. Ezin duzu topatu argazki hori. Guk gerora jakin dugu, ez? Jokua nolabait hautsi egin dutenean, edo jokua ireki egin dutenean, jendeak, hor ikasi dugu, badaudela, sekretuak edo...
sekretua. Garatzaileak behaien artean dituzten Bromak edo gauzatxoa gordeta, edo... Hola, xe? Earki! Ba, nik galdera txiki bat nahi zuet, ja bukatu horretik. Nintendo 64an ibili zinaten tope, biok, bere garaian ez. Eta gero, urrungo konsolak ateazianen zer egin jarraitu zenuen. Zuk ilargi PlayStation 2 eukizan. Bainik salta handia eman hon. Nera bezaroa, parrandak, halako gauzatxoak, eta hurrengo konsola denbora luze batera eukinun, eta ja PlayStation 2 izan duzan. Eta ez du dola hablar, GameCubea pasau zinan edo? Nere kasuan, ni oroitzen dut, nik salto eginen nula urrengo generaziora, eta nere etxean batzuk esan zutela, ez PlayStation 2ak DVD-a dauka, eta gainera bideojokoak, eta ez dakizer, nahiko zenuke PlayStation 2 bat, ez? Urte betetzerako, edo gabonetako, olako zerbait esan ziaten gurasoak, eta nik esan nu, PlayStation 2 edo nahi duzuna. Bino hori hor gelditu zen, ez dakit ez duten DVD-dik nahi, edo ez ziaten ez erroparitu nahi, eta, ni nire kabuz, GameCube bat nahi nuen, ez? Nintendorekin jarraitzeko, eta Nintendo 64a saltzera behartu ninduten, ze nire etxean debekatu bat zegoen, kontsola bakarra baino gehiago edukitzea, eta saldu nun, eta damutu zitzaidan. Saldu nuen unean bertan, esan zer egiten ari naiz, baina salduan eukan jada. Ez dakit, 130 euro edo eman ziaten nitun joko guztiengatik, ez dakit zen nitun. Ez nitun gehiegi ez dare, bino esan dezagun 15 bat joku nitula, garai hartan, gehi bi mando. Gaztetan azkenen ekonomikoki ez daude oain bezala, eta oain aukera deun kakotxen arten nahi aina, ez nahi aina, baino joku desente eukitzeko, baino garai hartan zan, erabaki bat suerte pixka batekin olentzerok ekartzeko, beste bat urte betetzeetan, eta hirugarren bat akaso iristen baldin bazen, norbean, eltxetxua puskatuta. Hoi da, holako bai, niretzako berdin zen. Eta, azkenean hori eta aurreztuan eukanarekin, GameCubea erosinun, Super Mario Sunshineekin, eta ez dakit zergatik zigortu egin ninduten, eta Super Marioren kaxa, GameCubearen kaxa, hor edukinun hilabete luzetan, ezin nuela, ez zitzatela jolasten utzi. Gauza bat esango izut, nik GameCubean uneuki, Super Mario Sunshine jolastu dut gerora, Switchakin Mario Galaxykin da ateratako, eta Nintendo 64akin ateratako rekopilazio hortan, esan behar dut, euneko egun pasatu nula, eta ordura arte nire Mario joku favoritoa Galaxia zan, orain gaur egun Sunshine da, dudikpe, ez du ematen, hasieran dakan mekanika raro eta garbitzeko zeaurrekin, baina momentu honetan nire gogokoena esan dezaketala. Kuriosa da. Bai, neita gana harritu zen, bai. Bukatzeko Perfect Darkea bueltatuz, sekuela bat izan zuen, Perfect Dark 0 izanekoa, Xbox 360ko batea zana, edo 360 garren isa kutsarako. Microsoftek erosizulako Perfect Dark IP-a. Eta zuk hori jokatu zenun, probatu zenun, ez da, dole maler? Bai, ala da. Hola izan zen, Microsoftek Rare erosizun, eta uste dut Rarek egintzun lehenengo tarikoa, Cameo jokoa egintzun lehenengo akaso, eta gero Perfect Dark 0 gaizki oroitzen ez banaiz. Jokoa jada garatzaile gehienak, GoldenEye, Perfect Dark, originala, Banjo-Kazooie eta egin zuten garatzaile gehienak joanak ziren, eta gelditu zitzaien jokoa, pixkat, ez dakit, nik esango nuke zarkitua irtentzela. Perfect Dark, Nintendo 64ko zarkitua baldima dago, orain Xbox edo isakutsakoa zarkitua irtentzela. Kontrol oso antzekoak ditu, interneteko konexioa erabilitzen ezakeen, multijokalarian jolasteko, divertigarria izan zen, nik ez nuen pasa, erdia edo jolastu nun, aspertu nintzen arte, nahiko aspergarria egin zitean jokua orokorrean misioak eta bar, ez dauka, ez ditu
Perfect Dark originalen aurkeraren erdiak ere. Multijokalaria oso antzekoa da, eta interneten bidez jokatze horrek xarma eman zion, ez? Bere garai hartan, ez? Konsola lehenengotarikoa izan zen internet ganoraz erabiltzen, azkenean Gamecubeak, PlayStation 2ak, Dreamcastak eta Xbox originala zeukaten internetera konektatzeko aukera, bino Xbox 360ak eta PlayStation 3ak ganoraz egin zuten, nola baita esateko. Eta aparte gu guztiok baita internet hobea gendun baita. Hori ere egia da. Etxeetan ja fiskat infrastruktura hobetuta zuen, horrek lagunduko zuen. Gustatzen zaidana edo esan dezakeana joko horri buruz testurak dira. Kriston erresoluzio altua daukate, osea testuren bereizmena oso handia da, ondo probesten du Xbox 360ko memoria, ez? Memoria rama eta grafikoen memoria bateratua ditu eta oso ondo probesten ditu, baina modeloak eta nahiko pixkat itxusiak dira. Ez zaizkit gehiago gustatzen, egia esan. Ez daukat beste gauza hundirik esateko joko honen inguruan. Gero beste joku bat, reboot moko bat, Perfect Darkena oain garatzen nahi dira Xbox Seriesako, edo ez dakit hori euskaraz nola esan. Isakutxa zerrenda eta PC-ako baita. Eta hori Kairon girotua izango da, Egipton, eta parkurra izango. Zu doble mauler Perfect Dark zale eta parkur zale bezala. Motibauta zaude? Oso motibatuta nago joko honekin, eta nire ustetan ordenagailuan ze eskatzen duen jakiten duenean, ordenagailu berria erosiko dudala. Hortako bakarrik. Osea, den da Perfect Darken ordenagailuantzako eskaera horiekin, ez? Jarri gazu Maximoekin, Maximoekin da jarri gazu hau espreski. Egia esan ikusi dudana atsegin dut, gustatu zait. Nere oraindik ez dakigu ezer, benetan ikusi ditugun trailerrak pixkat gameplaya ikusi dugu zeo zer, bino pasillo bat ikusi dugu. Ez dakigu ze izango den, itxura ona dauka grafikoki, eta nik uste dut Perfect Dark, Nintendo 64ko Perfect Darka egiten duen, Perfect Dark bera egiten duen ingredienteak badituela, ez nola baita esateko. Badu espioien inguruko gameplaya, badu tirokatze, kaotiko hori, eta niri parkurrarena asko gustatzen zait, iruditzen zait beharrezkoa daukala espioien kutsu hori emateko. Hori da niretzako Nintendo 64ko jokoari falta zaiona, nolabait. Beraiek espioi joko bat bezala saldu zuten, baina egia esan garaiko tiro joko kutsu handiagoa dauka, akzio kutsu handiagoa dauka, baditu espioi uneak, baina esango nuke zenbaki batzuk botatzearren 115 espioi misioak edo espioi zera dela, eta beste guztia akzioa, gutxi gora bera. Eta hemen dirudienez, hobeto neurtuta egongo da, gameplay mota ezberdina, eta parkurra egitea tokietan infiltratzeko, oso ideia ona iruditzen zait. Gara. Ikusiko dugu, nola teatzen? Ez da zerbait gehitzeko daukezuen, gaurko gure iluntasun perfektuari. Nik ezer gutxi gehiago? Saio beharra? Nik azken beresikeri bat bota nahi nuke. Leno aipatu dut eta ahaztu egin zait, bino aipatu dut transfer paka, memory paka erabiltzen duela, expansion paka erabiltzen du, eta aipatu nahi nun transfer pack ere erabiltzen duela, Game Boy kolorreko jokoarekin konektatzeko, eta arma ezberdinak, bai Game Boyra, eta bai Game Boyetik. Alderantziz, partekatzeko ez? Partida batetik beste hori. Eta, eta garai batean hasieran jokoa atera aurretik, Game Boy kamerarekin ere bateratzea jarri nahi zutela. Game Boy kamerarekin zure aurpegia jarri, edo aurpegia ez den zeo zer, aurpegi ez dela
zure pertsonetan jarri, baina akaso violento egia izango zela eta ez ziren ausartu azkeneko, ez, jokoaren azkeneko bertsioan atetzera. Bai, agian ume aurpegiak hor multijokalarietan ikustea bata beste hiltzen etzan igual Ez egokina. da, ez saltzeko puntu ona. Ideia ez da. bezala interesgarria da, divertigarria da, originala da, gainea Nintendo ontzako azkenen gehiago saltzeituzu, periferikoak eta bar, baina gero esan diazunean igual pixka bat bortitza zan, kontatu naiz etzala hain ideia ona. Bai. Earki, bueno, eskerrik asko, doble mauler, gurean Bai, izateatik. mila esker. Zugarria izan da. Eskerrik asko, zuei, orain afaltzen emango diazute, ez da? Dudik etzazula, Promesa egin bezala. Bai, Eta, bueno, beste baten animatzean, baita ideia batzuk gauzkeu. bai, zure jakituria zabaldu behar da. Ara. Entzun nahi ditut horiek, ideia horiek. Urrengo batean. Bai. Chrono Trigger dauko burun. A ber, Hiru spoiler. egiteko, bai. Ikustentzule jakin dezaten ze idea dauzkeun eta behiek proposamenak egin daizke. Hype, pixa sortzeko. Bai, baita gonbidatu nahi dugu kontsolei buruz asko dakienez, horrei buruz baita saiotxo bat egiteko, kontsola desberdinei buruz hizketan eta halako kontutxok. Ez dakit hainbeste, nik garai hartan kioskotan irakurtzen dituen portadak, bideojoko revisten portadak, eta hitz esanguratsuenak errepikatu besterik ez ditut egiten. Bueno, baina bada zerbait. Eskerrik asko, ni hemen izateagatik. Zuri. Eta, bueno, ikustentzuleok, jarraituko dugu beste saio batekin, utzi beti bezala zuen iruzkinak. Eta, Hau izan da dena. bai, Ilargi, urrengo saioa noizko? Auskalo? Vale. Bueno, Adio. ondo izan. Aio!